da Lesetxiki barrutik. Atxetian tunela. Egonda gainera kriston harri jausisa eta tunela itxen dabitzen bitartian, eta Lesetxiki kobiako zuru bat eta pota dago. Ez dira adostasunera iritsi Osasun Departamentua eta Nafarroako medikuen sindikatua, eta greba mugagabera deituta daude gaurtik Nafarroako sistema publikoko 2300 medikuak. Hala ere, mediku horietatik guztietatik 203 bakarrik egin diote jarraipena grebari lehen egunean, hau da 9,9,7. Medikuen sindikatua minoritarioa da sektorean, eta gainera osasuneko mahai sektoriala eta mahai orokorra saihestu nahi dute. Modu horretan gobernuarekin adosten dutena zuzenean aldizkari ofizialean argitaratu dadin. Asteartean Nafarroako gobernuak asmo handiko eskaintza egin zion sindikatuari greba eragotzi nahian. En relación también con atención primaria, se acuerda un máximo de 32 pacientes día por facultativo y 12 minutos por consulta presencial. Proponemos eliminar la exclusividad, pero manteniendo la incompatibilidad. Hay que subir las retribuciones. Creemos que es importante mejorar las condiciones y las retribuciones de los médicos de Navarra. Baina sindikatu ultrakontserbadoreak Osasun Departamentuko ordezkariekin biltzeari uko egin zion azken bileran eta kontraproposamen bat helarazi zion gobernuari. 1000 euroko soldata igoera nahi dute hilean eta ez 400 eurokoa departamentuak proposatu bezala, eta ohartarazi dute hori bermatzen duen akordioa parlamentario bat egon arte ez dutela greba bertan bera utziko. Horretaz gain foru gobernuak esklusibotasunak kenduko lukete, baina trabak jarrita sare publikoan eta pribatuan aldi berean aritzeari. Eta esklusibotasuna erabatez ezabatzeak are gehiago urrundu ditu aldeak. Alor pribatuan mediku gisa jardun nahi dute eta hori egiteko batera ezintasunagatik egun jasotzen den ordainsaria galdu gabe. Confiamos que desde el comité de huelga con el que mantenemos una línea de diálogo abierta y constante se pueda valorar este esfuerzo y entre todos demos pasos que nos permitan acercar posturas y lograr un acuerdo positivo para el conjunto, como ya están haciendo, por cierto, la mayoría de las comunidades autónomas que están llegando a acuerdos para no convocar la huelga en muchos casos, en otros para desconvocarlo. Grebak irauten duen bitartean osasun arreta bermatu nahi du gobernuak, eta zenbait hitzorduetan atzerapenak izan daitezkeen arren, berehala hitzordua berreskuratzeko deia jasoko dute kaltetutako pazienteek. Bai, Nafarroako medikuen sindikatuak deituriko grebaren harira kalera atera gara zehatz-mehatz Nafarroako ospitalera galdetzera jendeak nabari ote duen greba hori eta zer iritzi duen orokorrean medikuen aldarrikapenekin baita osasun zerbitzuaren kalitatearekin. Bai, atzo entzun nuen, eta ni badazpada deitu nuen telefonoz, ez zita bat neukan orduan, bai, badazpada, bai. Ez dut asko entzun, ez da gize errebindikazio klasa daukate, ez dut asko entzun, baina, bueno. Pero aquí en Pamplona sí, se nota un poquitín, que hay que ayudarles. Bai, zer badakit, bai. Bueno, ez dut idearik, benetan. Ez zait interesatzen, ez da pensatu ere. Ba, uste dut txartzen ari dela, ez da gize zein dan arrazoia, baina txartzen ari da, bai. La valoro hacia mi parte bien. Yo no he tenido ningún problema con la salud pública. No. No las fa. Beti hobetzen alda. Bai. Porque donde tendría que haber 5 médicos hay 2. Y no, supongo que con eso no dan abasto a todo lo que nos pasa, porque tienen una simple consulta y te dan cita telefónica para una semana. Bizkaiko zar egoitzetako langileek 8 eguneko greba deialdiari hasiera eman diote. 2 urte terdi baino gehiago daramatzate soldatak eta lan baldintzak izoztuta, eta hori salatzeko kalera atera dira. Dagoeneko 21 greba egun egin dituzte elak dituta, baina patronalaren erantzunik ez dutela jaso hartarazi dute. Egia esan, orain arte 21 daramagu erantzunik gabe patronalaren partez, eta jaso dugun berria izan da gutunen bidez,
kuota igoera, usuarioei gainera egotzita soldatan igoera bat, negoziazioaren bitartez. Hau da, hitzarmena negoziatzen daudenez, ez dela egia, kuota igotzen diete usuarioei, horrek suposatzen du, 6,5 edo 10 baten tartean igogera, eta 300 euro hilean. Gainera, egotzitan langileen hobekuntza batera dala, eta iruditzen zaigu oso mingarria horrelako argudio bat erabiltzea gezurra denean. Langileen hitzetan, egoitzek tarifetan aplikatutako igoerek etekin gehiago baino ez diete eragin enpresei, zerbitzuaren kalitatea eta lan baldintzak prekarizatzearen kontura. Bizkaiko Foru Aldundiak diruz hornitzen ditu egoitzak eta horregatik erantzukizuna eskatu diote. Guretzat publikoa izan beharko litzateke zerbitzu bada eta ez du egiten. Halere, behin dirua eman da, kudeatu behar duzun zerbait da, ezin duzu utzi eta alde batera utzi parte hartu gabe, ez? Jaurlaritzak zerbitzu minimoak ezarri arren, sindikatuaren esanetan lanuzteak jarraipen zabala izan du. Zerbitzuen sektorean arazo asko ditugu, zerbitzu minimoa jatze dizkiete oso altuak eta hori kontutan izan da, jarraipena normalean ona izaten ari da. Protestek jarraituko dute eta otsailaren 8 arte egunero mobilizazioak egingo dituzte Bizkaiko zahar egoitzetako langileek. Eta mai gainean Euskal Erakunde guziak erronka potoloak dauzkagu, demografiari dagozkionak, digitalizazioari dagozkionak, ekonomiaren iraunkortasunari, enpleguari edo ingurugiroari, eta hoiei modu egokian erantzuteko fiskalitate egoki bat edukitzea tresna garrantzitsu bada. Alderdien arteko negoziazio honetatik ateratzen den edozein erabaki izan beharko dela gero behar bezala idatzia arau foralen bitartez Foru Aldundietan, eta gero arau hauek onartuak izan behar dutela 3 lurraldeetako batzar nagusietan, eta beraz, logikoa da pentsatzea, udal eta foru hauteskundeen ondoren sortuko diren erakunde berritu horietan hartuko direla honi buruzko neurriak. Nolabait bat egiten dugu, EAJak eta PSek iragarritakoarekin esaten dutenean aurretiaz lehenik eta behin egin behar dela balantze bat, aurreko erreforma fiskalaz, horretan ados gaude, balantze hori ere hainbatetan eskatu dugu, hainbat lekutan eskatu dugu, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta Legebiltzarrean, eta momentuz balantze hori ere ez da inondik ageri. Inondik ageri. Eta importantea da egitea. Orduan, uste dugu, atzoko iragarpen honek, guztia gozan da, badituela, zantzu asko esateko, esan dugun bezala, gaudela, hauteskunde kanpaina batetako ekimen baten. Les anuncio que vamos a aprobar una nueva subida del salario mínimo interprofesional del 8% para llegar a los 1.080 euros, tal y como hemos acordado con los sindicatos. Pentsio reformaren kontra milaka pertsona kaleratera dira Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Baionan manifestazio jendetzu egin dute erretreten erreforma injustua hau erretiratu lelopean. 17.000 lagun inguruk egitasmoak gaitzetsi dute sindikatuen arabera. Ikusi da aurrekoan bezala, baginan jende pila bat, eta gaur ere nik uste dut jendea etorri dela ongi, eta guretzako biziki importantea da kalean egotea. Sindikatu eta eragile sozialek erretiro hartzeko adina 72 urtetik 74 atzeratu nahi duen Elizabeth Borne lehen ministroaren erreformari ezetz esan diote.
Bien bitartean, Bornek dio pentsio hartzeko gutxieneko adina 74 urtera igotzeko plana negoziezina dela. Horrez gain, pentsio osoa jasotzeko 43 urtez kotizatzea proposatu du Parisko gobernuak. Astelenean heldu zen pentsio reforma Frantziako asanblera eta otsailaren 6an hasiko da eztabaida. Hala, pentsio reforman eragiteko beste 2 greba egun gehiago iragarri dituzte sindikatuek, otsailaren 7rako eta 11rako. Macronen gobernuaren hitzetan gaur egungo pentsio sistema defizitarioa izango da hemendik urte batzutara, eta horrek justifikatzen du erreforma egin behar. Hala ere, sindikatuek diote egungo sistema osasuntsu dagoela. Ikusita erreforma hau, egin nahi duen erreforma hau erabat injustua dela eta erabat antisoziala dela. Bada, grebez gain urrengo egunetan mobilizatzen jarraitzeko borondatea erakutsi dute sindikatuek. Importantea da kalean egotea ere. Ikusi behar da, hemendik aintzina ere nola jarraitzen duen dinamika honek, mobilizazio eta greba egun hauek, baina nik uste dut, era bat ere edo bestera, zerbait gehiago ere egin beharko dela, baldin eta nahi baldin badugu gure aldarriak eta gure deialdiak eta gure aldarrikapenak eta entzunaraztea. Egoera nik uste nahiko arduragarria dela, ez? Zen asko kexatzen gara geurean kompetentzian faltan gauza batzutan, ez? Eta nolabait subironetasuna eta buru jabetza aldarrikatzen hasten gara, baina kompetentzia batzuk euki dauzkagunak, politikoki ez dira aktibatzen, eta hemen lurralde plangintza oso garrantzitsua da energia berriztagarrien ezarpenean, eta hori momentuz hor airean dago, ez dago lurralde plangintzarin energiarekin lotutakoa, eta beraz une honetan, bai esparru oso babestuak alde batera utzita, beste Euskal Herri osoa energia berriztagarrietako sistemak esartzeko, posibilitatea dago, eta hor dago bat. Labrazako eta Azazetako parke eolikoek ingurumenaren alorrean argi berdea lortu dute. Eusko Jaurlaritzak emandako datuen arabera, instalazio berriztagarri horietako bakoitzak 40 megabateko potentzia du, eta Euskal Autonomia Erkidegoan 2006tik abian jarri diren era horretako lehen instalazio eolikoak dira. 3 proiektu eoliko zari gara eta 3 bideratua dute ebakuazio linearen konexioa lehendik dauden azpiestazioetara. Jaurlaritzak deritzo horrek ingurumenaren gaineko eragina murrizten lagunduko duela. Sortuko den energiarekin 107.000 etxebizitza baino gehiago hornitza aurre ikusten da, eta era berean urtean 50.000 tona CO2 baino gehiago atmosferara isurtzea saiestuko da. Azken xehetasunen berri eman du Arantxa Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapeneko sailburuak eta nabarmendu du oraindik prozesu luzea izango dela. 2024aren bukaera 2025 hasierarako bien obrak martxan lirateke. Proiektu honatzean Aixeindar elkartea dago Iberdrolak eta Eusko Jaurlaritzak energiaren euskal erakundaren bitartez osaturiko elkartea. Testuinguru honetan naiz edabideak jakitera eman du Labrazako eta Azazetako parkeak energia eolikoaren lurralde plan sektoriala oinarri hartuta izapidetzen ari direla. Plan hori Juan Jose Ibarretxeren lehen agintaldian egin zen 2002an, Josu Jon Imazekin industria, merkataritza eta turismo sailaren buru zela. Berak onartu zuen orduan ere, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan parke eolikoak ezartzeak eragin handia izan dezakela lurraldean, eta eragin nabarmena izan dezakela ingurune naturalean eta horiek kokatzen diren lekuaren ingurunean. Dokumentuaren arabera parke eolikoak hirietatik urrun jarri behar dira, edertasun handiko edo eduki kulturaleko espazioetatik kanpo eta parke bat instalatzea errentagarri egiten duten espazioen artean alternatiben azterketa zorrotzen bide zaien kokalekuak hautatuz. Bizkaia eta Kantabrian egin asmo zen Maia proiektu eolikoa atzera bota dute. Trantsizio ekologikorako Ministerioaren ingurumen kalitate eta ebaluazioko zuzendaritza nagusiak ingurumen inpaktu negatiboaren adierazpena egin du Kantabriako Guriezo eta Castro Urdiales udalerrietan eta Sopuerta, Galdames, Muskiz eta Abanto Zierbenan kokatutako Maia parke eolikoaren eta haren ebakuazio azpiegituraren proiektuaren gainean. 11 erosorgailuko osatzen dute proiektua eta ingurumen azterketa egin ostean ondorioztatu dute litekena dela horrek ingurumenean eragin kaltegarri nabarmenak eragitea, eta proiektuaren atzean dagoen Capital Energy enpresak ez lukela behar besteko bermerik izango ingurumena behar bezala babesteko.
Gainera erosorgailua jarri nahi diren parkea ekologia, ondare eta paisaia balio handiko eremu batean dago. Ingurumen faktore kaltetuena faunarena dela adirazi dute eta zehazki hegazti taldeena. Izan ere proiektua arriskuan dauden hainbat espezieren banaketa eremuan aurkitzen da, baita hegazti kontzentrazioan eremuetatik hurbil ere. Horrek zuzenean izango luke kalte eragina batez ere sai arrearengan eta sai zuriarengan, desagertzeko arriskuan baitago espezie hori. Bizkaiko Foru Aldundiaren dekretuak dio sai zuriaren eremu kritikoen inguruan 10 kilometroko erradioan parke eolikoak instalatza saiestuko dela. Testu inguru honetan Bizkaiko Foru Aldundiko natura ondarearen zerbitzuaren eta Kantabriako Gobernuko biodibertsitate ingurumen eta klima aldaketaren zuzendaritza nagusiaren txostenak proiektuaren aurkakoak dira. Ildo horretan trantsizio ekologikorako ministerioak ez dio ingurumen baimenik eman. Hiru urte betetzear dira Zaldibarko zabortegia amildu zenetik. 2020ko otsailaren 6an milaka tona lur eta zabor amildu ziren Berte Recycling enpresa kudeatzen zuen zabortegitik behera. Luiziak arrastaka eraman zituen Alberto Sololuze eta Joakin Beltran langileak. Beltran oraindik lur azpian dago, Sololuzeren gorpua bakarrik aurkitu zuten. Amiltzaren ondorioz gainera diosina, furano eta metal astunez bete ziren eskualde jendetsu baten airea, lurra eta ura. Oraindik arrakala nagusi da eta gertatutakoa antzuranez erortzeko Zaldibar argitu plataformak ekitaldi bat antolatu du otsailaren 5an Eitzagan. Joakin Beltran eta Alberto Sololuze oroitu zabortegian gertatutakoa ez errepikatzeko bermeak exigitu eta erantzukizun guztiak argitzeko eskatuko dute. Eguerdiko 12:00 ekingo diote ekitaldiari eta arratsaldera arte musika emanaldia, loro eskaintza eta hitzartzak izango dira Eitzagan, Joakin Beltran eta Alberto Sololuze langileak oroituz. Atzera begira jarri zabortegia 2011an hasi zen hondakinak jasotzen eta 35 urtez betetza aurreikusten zen, 2056 urtera arte. 2012an 185.000 tona hondakin jasotzetik 2018 eta 2019an 500.000 tona baino gehiago jasotzera igaro zen. Urte horietan Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan hondakin gehien pilatu zuen zabortegia izan zen. Zaldibarko hondamendiaren harira 2 auzi ireki ziren, bata ordea 2021an itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarrena berriz ingurumenaren aurkako delituagatik ireki zuten, eta Durangoko lehenengo instrukzio auzitegiaren eskutan dago. Donostiako Ainor Gauzoaren eta Lasarte Horia herriaren artean dagoen Belartzagoikoan 200.000 metro karratutik gorako azalera duen industrialde bat eraiki nahi dute. Proiektuak hasiera batean zentro logistiko handi bat aurreikusten du, eta zati handi bat Amazon multinazionalarentzat izango litzateke Aritzalde kolektibo ekologistaren arabera. Hasiera batean Amazonek Oiartzunen eraiki behar zuen zentroa, gerora bertan behera utzi zuena. Orain Donostiako Belartzagoikoan sortu nahi duten makropoligonoan kokatuko den susmoa dago herritarren artean. Baina multinazional horrez gain, beste enpresa batzuentzako tokia ere izango da. Pabilloiak, denda, gasolindegi bat eta hotel bat aurre ikusten dira. Duela hainbat urte sortu zen auzia da hau. Izan ere atzera begira jarriz 2016an legez kanpoko arroka isurketa bat egin zen, baina enpresak eta udalak ez dute kendu. Mercadonako eta McDonaldseko obretan 150.000 metro kubiko harri inguru isuri ziren. Handik 3 urtera Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak isurketa hori legez kanpokoa zela egiaztatu zuen. Hala ere enpresak entzungor egin die beti udalaren eskaerei eta isunei. Ildo horretan udalak ere iragarri zuen hondakinak kenduko zituela, baina ordutik material gutxi atera dutela esan du Aritzaldek. Are gehiago kolektibo ekologistak uste du harri horiek etorkizuneko industrialdean erabiliko direla. Gaineratu dute proiektu hau Donostiako saltoki txikientzat mehatxua izango dela, baita ingurumenarentzat ere.
Avui continuarem lluitant, però és veritat que la lluita es va aclarint. I avui hem consolidat coses que portàvem 5 anys treballant per consolidar i que obre una nova fase. Debe interpretarse en el sentido de que una autoridad judicial de ejecución no dispone de la facultad de denegar la ejecución de una orden de detención europea basándose en un motivo de no ejecución que no se derive de la decisión. Elite en una ciudad pequeña. Mis recuerdos, obviamente, de Vitoria son siempre muy buenos porque al final siempre que voy es como volver a casa. Zinema Euskal Film Laburren jaialdiaren 16. edizio ospatu berri da 3 sail lehiakorrekin. Sail ofiziala, bideoklip saila eta ikasle saila. 94 ikusentzunezko jaso dituzte orotara, baina 32 izan dira finalera pasa direnak. 10 sail ofizialera, 10 ikasle sailera eta 12 bideoklip sailera. Sari banaketarako gunea Aretxabaletako Zaraia areto aukeratu dute, Euskal Herriko zinema sortzaileen plaza bilakatuz. Atmosferan ilusioa, urduritasuna eta jakimina antzeman dira hautatuen artean. Eta iritsi da sarituak nortzu diren jakiteko garaia. 16. edizioko Zinema sariko irabazlea Maider Oleaga bilbotarraren Irrits filma da. Sail ofizialarekin jarraituz Bertigo sariaren garaia David Gonzalezen Siempre Lunes filma da. Senior epaimaiaren saria Cuerdas pelikula Estibaliz Urresola Solagurenena eta ikusleen saria Ana Lambarri Teia Etxeren 36 filmak jaso du.
Bideoklip saian berriz, bideoklip honenaren saria Nitia Lopezen Koyote eta Txiko Tornado Bizdun Kondor eta Ñora Alakran lana jaso du. Euskarazko bideoklip honenean Nor naiz ni zein zarazu Flavio Banterlaren bideoklipa izan da garaie, eta sail honetako ikusleen saria Iñaki Tena eta Claudia Molinaren Koko Oljik irabazi du. Azkenik ikasle lan honenaren saria Gerardo Tomeren estampadok jaso du. Munsaria berriz Javier Elizalderen Mitxoletak, Mundukide saria Beñat Goia eta Iraia Irazustaren Arlanak eta ikasle saieko ikusleen sarian Marina Pero Sanzen Muskil izan da garaie. Eta Malauan jaio zen Altzania Mendi Kluba eta bi ekimen ospetsuengatik ezaguna da, Mendi Festivala eta Mitzarro lasterketa. Araian, Azparrenan kokatzen den udalerrian aurkitu dezakegu kluba eta bere eskaintza. Zonaldeak badu sarma propioa mendiz inguratuta dago, besteak beste aratz ikusi dezakegu oso hurbil. Hemengo inguruan, aratz inguruan eta Altzaneko mendietan, asteburoi hurbiltzen da jende pilo bat. Hortik atera dira, hor daukagu Juanito Jarzabal, daukagu hor Pou Anaiak, daukagu Baio, eta pilo bat jende baita, ezaguna eta ezaguna ez dena baita. Gero, Arabaldean ere, Gorbeia, gero jaten bazara egoalderuntz, hor daukazu el Palomares, bai? Endira joateko baita. Gero adibidez eskalatzeko baita dago, hainbat leku, hementze bertako egino, gero joan zaitezke, Atauri, joan zaitezke, dago gune pilo bat, bai? Ondo jakitean nora zoazen, informatzea ebilbidetaz eta denak, neurtzea zure indarra, joaten zaren lekura jakitea egin dezakezun, bai ibiltzeko, bai eskalatzeko, bai edozein disiplina bat praktikatzeko. Meteorologia baita, importantea da, materiala, betikoa, hori da oso importantea da. Datorren urtean egingo dugu ja 10. urte horrena. Eta zera baten, sortu genuen kluba, batez ere eta, hemen ez da inoiz egon benetako klub bat eta orduan gauza da, hemengo zonaldea ikusita, zenolako baliabide, mendiko baliabideak eta naturalak dituen, zerbait sortzea da. Eta honekin batera baita, dinamizatzea pizka bat ere, herriko bizitza baita. Beti izan dugu hori helburu baita. Eta batez ere baita ere, hemengo ingurune naturala kanporatzea baita, erakustea jendeari. Hori zen batez ere, nik gogoratzen ditudan hasierako helburuak. Gu zentratzen gara, batez ere eta hemengo jardunaldiak, festivalean, eta baita ere egiten dugu maiatza ekainen aldean hor Mitzarro bira. Hori izango da gure proga edo gure ekimen estrella, Da mendiko lasterketa baita ere antolatzen dugu horrekin batera martxak. Gero baita, horrekin batera baita, hori izaten da bai hemengoentzako eta bai kanpora begira. Eta lasterketa ez hemengo jenderi baizik eta kanpoko jenderi baita. Baita hemengo irterak, herrientzako irterak izaten da Araetzeko igoera, gero baita elkartzangara klubeko baita 31ean, abendura 31ean baita, Umandi Normagaletan baita, un poco salida sozial urtekoa eta, gero Nordic Walking baita egiten dugu, urtean behin.
Aipatu dugunez, mendi festivala oso ezaguna den ekimena da, izan ere 11. edizioa antolatu dute aurten. Hasiera batean, 2012an, ez zuen Altzania klubak antolatu. Eta lehenengo bi edizioak udalerriko bi lagunek antolatu zituzten, Ángel Gordo Barbado eta Álvaro González de Alaiza. González de Alaiza zendu zen eta 2021etik aurrera festivalean omenaldia egiten diote. Mendiaren inguruan dauden edo egon daitezken disiplina desberdinak, ez da bakarrik adibidez horrelako ekiltaldietan beti joera izaten da, goi mendira, 8.000koak eta gu beti nahi saiatu gara modalitate desberdinak. Bai goi mendiak, jakina, gero eskia, baita mendi lasterketak, bizikletak eta mendiak eta abenturarekin zerikusia duten aktibitateekin. Hori beti izan du gure zaguarri bat. Alberte Ñarrategi, Aletzikon, Oiane Kortazar, Maiora etorri da, Juan de Nazar etorri zen, Juanito de Arzabal, atal berria, herriko txokoa, bai? Ateratzeko baita, hemengo jendeak egiten ditute edo egin ditzaketen gauzak baita, bai? Azken zian mendiko munduan, bai? Hortik aurrera urtero beti ateratzen da zerbait. Ez bakarrik ezaguna dira, ez bakarrik ospetxo dira, baizik eta azkenean nolako festival baten ere jendea bilatzen duena da atzaldea ondo pasatzea. Hemen hurbiltzen dira, irauten du, gehien izaten da ordu eta erdi edo, eta orduan da azken finean pasatzealik eta hobenen. Orduan, etor daiteke adibidez oso pertsona ospetsu bat ere gauza kontatzera, baina ez badu konektatzen jende hor ikusleekin eta ez dago. Eta etorri da jende xumea baita, kontatzera bizikletako gauzak edo kainoiak kontatzera eta nik uste kalitaterik aldetik ez dakit, baina da konektatzea, hori nabaritzen. Alto zerain, Arrabarroko Garendok oso oroimen hona daukagu berataz eta, bai? Eta hemen azparrean baita. Bitxia da zen Albertok lehenengo festivalean parte hartu zuen, egoratzen naiz, oraindik antolatzen lehen nintzen, bai, etorri nintzen ikusle modura, eta hori elkartu hemen, zinema horretan agian sartzen dela 100 piko pertsona, 10 pertsona besterik geunden. Gero, bueltatu zen, ondo goratzen banaiz, 2016an, beste hitzaldi bat ematera, eta hor bete zen, aretoa eta. Eta aia tamalez gero urrengo urtean jazen hil zenean, bai. Oso pertsona maitatua leku guztietan. Bada, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gaur gurean Aitor Urresti, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta energia berriztagarrietan espezializatutako ingenieria. Kaixo? Egunon. Ondo etorri gurera, bada, hasteko panorama orokor bati begiratuko diogu, eta fokoa Euskal Herrian jarrita zein da bertoko erkidegoan egoera berriztagarriei dagokienean, ez? Azkenaldian albiste pila bat irakurtzen gabiltza, ez gaude ohituta kasik? Bai, azkenaldian, alde batetik, orokorrean, ez? Mugitzen ari gara, alde batetik krisialdi klimatiko bat daukagu, gainera, gaur egun baita ere azken urte terdian krisialdi horri, krisialdi energetiko bat gehitu zaio, eta jakindakiguna da irtenbideetako bat energia berriztagarrietatik etorri behar dela, ez? Orduan, lan hori, ibilbide hori egin behar dugu, baina momentuz oso geldogoaz,
instalazio gutxi daukagu, bereziki Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroako kasuan parke eoliko asko eta daudenez, egoera ez da horren kaskarra, baina nondik ere lan asko egiteko dago, eta une honetan nolabait gatazka dago ereduan, hau da, energia berriztagarriak zelan ezarriko diran. Makroparke batzuen bidez egingote diran, edo tokian toki, bakoitzak behar duena ekoiztuz, autokontsumoan, komunitate energetikoan, eta guzti beste egitura desberdin baten oinarritukote dan. Eta hor dago gatazka hoitzea. Erronka nagusina beraz zer litzateke kasik erabakitzea, zein modutan egin nahi dugun trantsizio hau? Bai, zer gertatzen ari da, une honetan, erakundetatik bereziki guzti hau planifikatu eta nolait ordenatu behar dutenak dirala, erabaki dana da ezer ez erabakitzea, eta hau baita ere erabaki politiko bat da. Hau da, zuk ezer nolabait arautzen ez dozuen bitartean, ia edo zer gauza posible liteke, eta borroka honetan bereziki diru gehien eta nolabait energia eredu kontzentratu baten aldekoak dira irabazten ari diranak. Erabaki politikoetan geroxeago sakonduko dugu, artean baina gizarteari begira edo jendarteak sentsibilizaziorik badauka halako gaietan? Sentsibilizazio baino gehiago nik azken urteetan izatez, ez da gauza berria, ikusten ari nazena da, ardura dagola, ezagutza falta, eta bai halako kuriosidadea, ez? Asko galetzen da, energia berriztagarrik benetan posible dira, zenbat emango duten, zenolako sistemak dauden, ezagutza falta bat badago, baita ere energiaren kontsumoaren unian, hau da, jendeak ez daki espreski bere etzeko beroketa sistemako galdarak zela funtzionatzen dagoan, termostatua zelan jarri behar dan, guzti hau ez da ezagutzen, eta hortze baita ere eskuntza egin behar da, baina haratago zer ikusten dugu. Teorikoki galdetzen dozunean jendeari, prestengo zinateke zure bizimodua aldatzeko gauza hauetan, benetan, klimari laguntzeko, erantzuna da beti baiezkoa, baina ikusten dozunean egunerokoan zer egiten duten, hor nolabait teoriatik praktikara, hor pauso hori momentuz ez da larri ematen, eta hori nik uste arduragarria dela. Eta aipatu zu hezkuntza aldetik ere badela lan apur bat egiteko, jendearen ezjakintasunaren aurrean? Bai, hala da, eta gainera hau lehen hezkuntzatik landu behar daneko gauza bat da, ez? Ja, nolabait, barneratuta daukagu adibidez, hondakinen kasuan, lehen hezkuntzatik eskoletan eta asko azaltzen dela, zelan birziklatu behar dan, zelan hondakinak banatu behar diran, guzti hau nolabait ja barneratuta daukagu gizarte bezala, baina energiaren alorrean oso gutxi, oso esperientzia gutxi daude, eta baina egin dianak beti oso positiboak dira, eta ikusten dugu nolabait hezkuntza mailan, nolabait ibilbide osoan ezagutza hauek barneratzen direnean, baita ere ikasleek etxeetara bideratzen dutela, eta hor bai ikusten dela aurrera pausu interesgarria, ez? Ikasleak aipatu dituzula irakasleare bazara, ez? Zer nolako inkietudak edo dituzte energia berriztagarrien alorrean gehien bat? Bueno, nire kasuan energia berriztagarrien ingeniaritzako gradu baten irakasle izan da, argi dago interesa handia daukatela, ez? Haratago, nik uste dut gure ikasleek eta bai unibertsitatean, lanbide heziketan hau da, nolabait adina batekuak diranak, gizartea barneratuta daudela, eta beraz, gizartearen inkietude berdinak dauzkie, eta nolabait hortze baita ere nabaritzen da, ez? Gainera, nik uste dut aipatu behar dela, gaur egun, une honetan unibertsitatean dauzkaunak dirala, pandemiako belaunaldia nolabait deitzeko, eta ia da, une honetan beren buruan beste gauza batzuk dauzkatela, ez? Baina hau ez dinotalan zentzu negatibo baten, baizik eta ulertuz, ez? Une honetan agian, beraien ikuspuntua ez da horren beste 10 urte begira ze gertatuko den, baizik eta une honetan pasatakoaren ondoren, zer egingo duan bihar, etzi eta hurrengo egunetan, ez? Orduan hori bai nabaritzen dela orokorrean. Baina, nik uste dut gazte gehiengoen bezala badaukela halako, gutxienez, etorkizunarekiko zalantzak egon badaude, eta hemen klima aldaketa beti agertzen da, galdetzen duzunean. Ze gertatuko da, hor dago nolaiteko zalantza hori. Eta gero herritarrez ari gara hitz egiten, baina hortik badago botere politikoa eraberean, eta hasian aipatu dugu, ez? Nola egunotan periodikoa zabaldu ezkero, beti egongo da parke eolikoen bueltako albiste bat, edo beste zer da gertatzen ari dena, ez? Arlo politikotik begiratuta.
Bueno, hortze egoera nik uste nahiko arduragarria dela, ez? Zen asko kexatzen gara geurean kompetentzian faltan gauza batzutan, ez? Eta nolabait subironetasuna eta buru jabetza aldarrikatzen hasten gara, baina kompetentzia batzuk eduki dauzkagunak, politikoki ez dira aktibatzen, eta hemen lurralde plangintza oso garrantzitsua da energia berriztagarrien ezarpenean, eta hori momentuz hor airean dago, ez dago lurralde plangintzaren energiarekin lotutakoa, eta beraz, une honetan, bai esparru oso babestuak alde batera utzita, beste Euskal Herri osoa energia berriztagarrietako sistemak esartzeko, posibilitatea dago, eta hor dago gatazka, ez? Gertatzen da, enpresa handiek beraien interesa da, alik eta irabazi ekonomiko handienak lortzea, eta hortarako erabakitzen dabe beraien proiektuak planteatzen dituzte, nolabait irabazi gehiago lortuko dituzteneko lekuetan. Lurralde plangintza bat egon eskero, agian lurralde hauek edo leku hauek ez lirateke izango aproposak, baizik eta beste batzuk, irabazi gutxiago lortzen dituztenak? Bai, baina baita ere ingurugiraren ikuspegitik, babes handiago suposatzen duteneko lekuak izango lirateke, ez? Eta hor dago nolabait gakoa. Lurralde plangintzaren falta adierazi duzu, baina era berean ez dakit, ez? Esaterako EAEtik, ez? Hamarnaka plan aurrera ateratzeko asmoa iragarri da, ez? Eta orain bagabiltza ikusten, ez? Egun baten onartu bai, hurrengoan ez? Nola da posible ere horiek iragartzea eta ez halako adierazpenak egitea plangintzarik ez dagoen artean? Bai, une honetan zain gaude, bere garaian egon zen plan eoliko bat, bigarren plan eoliko bat egitekoa zen, izatez eginda zegoen, baina azkenean desagertu zen. Orain gaude lurralde plan sektorial batekin, energia berriztagarriekin lotutakoa. Hau baita ere, badirudi, bere ibilbidea baita ere eten dela, ez dakigu benetan ze gertatu izan den, baina bazegoen, gaur egunerako aprobatzeko moduan egon bazegoen, azkenengo zirriborroak behintzak nahiko aurreratuta zeuden, mapekin eta dana, eta derrepente guztia eten da, eta ez dakigu benetan ze gertatzen den, ez? Klaro, hau gertatzen da, une baten non, lehen aipatu bezala, ia egunero parke berriak agertzen ari diran. Eta parke berri horiek esarriko direneko lekuak hartu eskero eta plangintzako mapetan agertzen diranak, ziurrenik ikusiko dugu bat ez datoztela. Orduanik ez dakit hor zenolako interesik dagoen, baina egia da susmotzarra hartzen dula. Nola heldu beharko lizaioke horri, ez? Eta zer izan beharko luke plan sektorial honek, ez? Non oinarritu beharko litzateke? Bai, plan sektorial honek nik uste une honetan behintzat planteatuta zegoen azan bakarrik lekuak ezartzea, hau da esatia leku honetan tramitazioaren ikuspegitik, tramitazioa oso azkarra izango da, beste leku hauetan tramitazioa nahiko geldoa eta beste leku batzuk nolabait debekatuta daudenak, ez? 3 kategoria horiek ezartzen zian, baina ezer gutxi gehiago. Nik uste dut, honelako plangintza hon bat egiteko eta benetako trantsizio energetiko bidezko bat eukitzeko, egin behar dana da ez bakarrik gune horiek zehaztu, gune horiek gainera orekatuta egon behar dira nolabait lurralde osoan zehar, 3 lurralde historikoak Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, bakoitzak bere leku propiak eduki behar ditu, bere energia ekoizteko, eta baita ere eskualde mailan gauza bera egin beharko litzateke, baina hortaz aparte baita ere zehaztu behar da instalazio hauek zelan egiten dian. Hau da, ze tamainakoak diran aproposenak, beraien arteko distantziak, fotovoltaikaren kasuan adibidez ze edadurako lekuak eremuak hartzen dian, eolikaren kasuan altuerak, planteatzen ari direneko aerosolgailuak 200 metrokoak dira, hau itzela da. Hemen gertu daukagu iberdroladorrea, baina altuagoak dira. Olakoak mendipuntetan jartzea proposatzen ari da, ez? Nik uste dut hortze, nolabait nahiko adierazgarria dela une honetan gure aginte politikoek daukateneko erantzun falta. Beraz, halakoak iragartzen direnean, ez? 200 metroko gauz handi horiek, benetan orduan interesa beste bat dela ematen du, ez? Ez dakit horra aipatu zurenago, entitate pribatuetara bideratutakoak. Claro, une honetan guzti hau nolabait, hau da, proposamenak egiten ditunak enpresa pribatuak dira, azkenean, une honetan daukaguneko araudiarekin, merkatu librea da, eta zergaitik ez? Nolabait, bultzada publikoa dauzkateneko sistemak txikiagoak izaten dira, ia da hor ekiolarekin bat
eta ez da goratzen oin beste publiko bat badau baita ere, hortze badaude, baina gauza txikiak, baina hortaz aparte zer gutxi gehiago, ez? Zer egin beharko litzateke, bueno, hor planteatu, ez? Sistema handiak lehenesten diren heinean, hortze bereziki fondo pribatuak sartuko dira. Sistema txikiak lehenesten diren heinean, banakakoek, hau da, gizartea baita ere parte hartzeko aukera aukiko luke. Ez da bardina, 1 megabatioko parke fotovoltaiko batek 1 milioi euro balio ditu, megabatio batekoak milioi bat. Milioi bat, ez dut esango bosten artean, baina egia da gizarte bezala honen parte bat baita ere aurreratu daikegula eta gero honen onura ekonomikoak lortu. Baina plangintza badago dagoenean betez ere behiratuta eta araudia sistema handia hauek lehenesteko, hortze gizartea kanpo gelditzen da. Talakoak ezartze bidean ere, azken hilabetean Madrildik ere iritsi da albistea, ez? Berez malgutu egin du lan orokorrean esan da, ez? Hauek inplantatzeko beharri izan direnak. Zer suposatzen du horrek? Bai, ingurugiro inpaktuko analizi alde batera utzi dau, eta nahiko arduragarria da, ez? Hau da, bakarrik honelako parke berri bat, honelako instalazio berri bat planteatzen danean bakarrik kokagunea aztertzen da, eta oso gainetik esaten da, bueno, lekua egokia da, ez da egokia. Baina ez da sartzen besteak aztertzen zenolako tamainako sistemak diran, zenolako bestelako implikazioak egon daitezken, eta gainera kontutan hartu behar dugu une honetan honelako parken tramitazioan partaidetza publikoa egoteko leku bakarra ingurugiro inpaktuko analizia dela. Beraz, nolabait parte hartze publikoa desagertzen da honekin bat. Ez da bakarrik ingurugiro inpaktuaren analizia desagertzen dela, baita ere gizartearen parte hartzea alde batera gelditzen da. Orduan, nik uste oso arduragarria dela Madrildik emandako aurrera pausu hori, baina eske gainera hortaz aparte dekretu berdinean baita ere animatzen die beste autonomia erkidegoei bide berdina hartzea, autonomia erkidegoan parke tamaina, ertainekoak dira, baina izatez nahiko handiak diranekoak tramitatzen dira, estatuak handienak tramitatzen ditu. Tamaina txikiago hauetarako baita ere gauza bera egitera animatzen du ministerioak, nik uste nahiko deigarria dela. Eta gainera gizartearen parte hartzea egin batean badabe ez, ukatza edo bintzat hori alde batera usteak baditu ondorio larriak. Bai, besteak beste askotan gertatu izan da. Parte hartzeko prozesu honetan ezagutzen ez zireneko inpaktu batzuk agertzen dirala, ez? Bereziki beste balio historiko sozialekin lotuta daudenak, adibidez, eta batzutan baita ere agertzen dira ezagutzen ez zireneko espezie batzuk bertan daudela baita ere babestu beharrekoak, ez? Eta horrekin bat baita ere gizartearen erantzuna ikusten denean, parte hartze publiko honek ematen duen erantzuna baita ere, proiektuen tamaina eta kokagunea eta beste elementu batzuk baita ere nolabait lehuntzen dira eta lortzen da inguruan hobeto egokitzen daneko instalazio bat azkenean eukitzea. Guzti hau une honetan ja desagertuta dago. Gainera, hor besteak beste Statkraft enpresaren albiste hori izan zena egian lehendabizikoa jendea saldatu egin zena, ez? Nola baloratzen duzu horren bueltan gertatutako guztia, ez? Esaten zen, halako proiektu bat demokratizatzeko iristen zela proposamen hori? Bai, egia da, hasieran albiste entzun genuenean, Bentzan, nire erantzuna izan zen, hor, erdian, ez? Hau da, alde batetik, interesgarria zen musika oso interesgarria zen, ez? Parte hartzea, proiektuan baita ere parte bat, inbertsioaren parte bat baita ere sozializatzeko prezeuden, gardentasuna, egia da momentuz lortu duguneko gauza bakarra izan dela gardentasuna, baina gardentasun horrekin bat ikusi dugu, adibidez, parte hartzearen parte bat ja ukatuta dagoela, zeia lekua erabakita dago, makinen tamaina, makinen zenbatekoa, beraz, hor parte hartzerako leku gutxia gelditzen da, ez? Sozializazioarena, ikusi behar da, zen parte bat irekitzeko prezeuden, baina enpresa bat sartu da, eta agian enpresa horrek parte hartze sozializazio da inbertsioaren
parte gehiena berak eroaten dago eta ez bertan bizi diranak, ez? Hor ikusi behar zenolako ibilbidea daukan. Baina egia da hasierako musika oso politia zala, baina gero benetan hau zelan gauzatzen da ikusten duzunean, gero eta albiste negatibo gehiago ikusten ari gara. Bai, ez dira berean, adibidez gaur irakurri dute berrian uste dut, azazetako azken proposamen horrekin ere, proiektu horrekin ez, herritarrak asarre badirela, hor, tarterik egongo da ez, herritarrak entzunak izan daitezen? Bueno, une honetan proiektua onartu da, baina egia da, oraindik ere tramitazioa pixkat aurrera egiten duela, ez? Nolabait, eraikitzen hasi arte, proiektua zuzentzeko aukera egon badago, eta hor ikusi behar, ez? Segertatzen da, normalean, onelako enpresa batek ikusten duenean, agintarien oniritzia daukala, aldaketak egiteko esparrua oso estua dela, ez? Orduan ez dirudi ezer aldatuko danik. Baina, bueno, ikusi behar, ez? Hau beti esaten dugu, lehenengo makina jarri arte, oraindik ere borrokarako aukera egon badagola, ez? Eta orduan, hortik ikusi behar, zenolako akordioetara llegatzeko posibilidaderik ote dagoen edo ez. Gero hor beste foku bat energia eguzki plaketan ere badago, hor igual agian udalerritatik eta ez, geroz eta proiektu gehiago ikusten ari gara, ez, zer garrantzia du honek edo honek ze baliabide emango dizkegu? Bueno, azken finean ikusten duguna da, aldez aurretiko eredu energetikoarekin bat gertatzen den bezala, ezin dugula egon teknologia bakar baten menpe, beraz, geurean egia da eolikak instalazioaren tamainarako energia gehien sortzen duena dela, baina fotovoltaika baita ere osagarri bezala oso interesgarria dela, ez? Eta fotovoltaika badauzka beste aukera batzuk, adibidez, hirigunetan sartzeko aukera dago, teilatuetan jarriz, eta beraz, nolabait, inguru naturala horren beste okupatu gabe baita ere energia sortzeko ahalmena dauka, ez? Horrekin bat baita ere, autokontsumorako posibilidade irekitzen dago, komunitate energetikoak, hor beste ibilbide eta beste bide batzuk irekitzen ditu, ez? Hortik oso interesgarria da, baina egia da eolikarekin bat gertatzen den bezala, hemen baita ere parke handiak planteatzen ari dirala, ez? Hau bereziki gehiago daukagu Nafarroan hegoaldean, eta Araban ikusi behar hortze baita ere proiektun bat dago hor proposatuta. Hemen asuntua da zenolako okupazioa egiten den, ez? Nahiko azalera handiak erabiltzen dira, bereziki tamaina handiko plantak planteatzen diralako, ez? Ez da bardina, estatu mailan ikusten ari gareneko 700 hektareako proiektu batzuk erraldoiak diranak, edo hektarea bat okupatzen dueneko proiektu bat planteatzea, ez? Hau da, hor baita ere gaur egun fotovoltaikan bai anistasun gehiago dagola, eta hemen berriz ere ereduaren asuntua da, ez? Zer lehenetziko duten agintariek eta hortik zer da bereziki enpresa pribatuek bultzatuko dutenak, baina hemen bai oso interesgarria da horren modulablea izan da, hau da, sistema txikiak eta handiak egiteko aukera ematen duenez, hemen herritargoaren partaidetza are eta errazagoa da. Eta hori bai nolabait bidezko trantsizio baterako bidea irekitzen du. Trantsizioa aipatu duzula, ez? Orain hartan aipatu ditugun gako guzti hauek ari da sartzen trantsizio energetikoaren txapelapean, ez? Eta hori da sozializatzen ari den, ez, terminoa. Zer arrisku dakar honek ere? Bueno, trantsizioarekin baita ere, segun eta zelan definitzen duzun, gauza desberdinak goiko dituzu, ez? Askorentzat, trantsizio energetikoa da bakarrik nolabait entzufe aldatzea. Hau da, une honetan gas naturaletik ekoizten duguna, energia berriztagarriekin lortzea. Gure kotzea, une honetan gasolina diesela kontsumitzen duela, elektrizitatea kontsumitzea. Hori bakarrik balitz, benetan ez dakigu zertarako egiten dugun ibilbidea, zen eredu energetikoan emisio eta aparte beste arazo larri asko daude. Orduan, trantsizio energetikoa egon behar da baita ere oinarrituta energiaren kontsumaren murrizpenean, eraginkortasun energetikoan, energiaren demokratizazioan, parte hartzean, bidezko trantsizio bat egin behar da, da gizarte guztia barneratuz, elementu gehiago sartu behar dira eta ez bakarrik energia berriztagarriak. Eta bediru azken aldian fokua bakarrik energia berriztagarrietan jartzen dugula.
Baina gero esaterako Europara igota begira da, gabiltza ikusten, krisi bati aurre egiteko aitzakiapean, karbono meategiak edo hirien aldeko apustua, energia nuklearraz ere, ari da asko hitz egiten, horrek badira alternatiba? Bueno, batzuentzat bai, gizartearentzat alternatiba oso txarra izango litzateke, baina ikusi izan dugu adibidez Alemaniaren kasua ikatzeko meategi batekin, non ez da bakarrik herri oso bat deuseztu dutela, baita ere parke eoliko bat desmontatu dute ikatza ataratzeko, hau da benetako soramena, benetako atzera pausuak, energia nuklearrarekin egia da eztabaida asko dagoela, baina benetan aurrera proiektu berririk ez da agertzen, beraz badirudi eztabaida politikoagoa dela benetako eztabaida bat baino, eta gas naturalaren kasua baitaren ikustot oso deigarria dela, Ukrainiaren krisi honekin bat, etorri izan dana da gas naturalaren ereduaren sendotze bat, Hau da, planteatu beharrean dirua inbertitu behar dugula azkar energia berriztagarri berriak esartzeko, diru publikoa sartu izan da, gas naturalarekin lotutako azpiegitura berriak sortzeko, Eta hori oso deigarria da, Egia da krisi egoera baten aurrean errezena dela, ez hautzen dozuneko ereduari lotzia, baina benetan une honetan egin behar duguna da justu kontrako bidea, ze krisialdi hau eraginda dago besteak beste eredu honengatik. Eta horre alarma piztu da asko energia beraren prezioan, Azken hori da etxeetan pairatzen duguna, eta herritarrak agian gehien kezkatzen dutena ere. Bai, baina egia da prezioen krisialdi hau, naiz eta asko aipatu da Ukrainiako krisiarekin lotuta, aldez aurretik hasi zala. Hau ja hasi zen 2021ko uda alderantz, azizkiran prezioak goraka, eta honek erakutsi duena besteak beste da merkatu elektrikoak ez duela ondo funtzionatzen, merkatu elektrikoak ez du balio, benetan zertzuzkoak direneko prezioak esartzeko. Eta hori agerian jarri da are gehiago, Iberiako excepzio honekin, gazaren mekanismo honekin, zelan teknologia bat merkatuaren prezioen esartzetik kanpora usten dugunean, prezioak berantza jaitzi dira, baina egun batzutan, gaz naturalik ia euki ez dituguneko egun batzuetan, prezioa nahiko altua izan da, zergaitik berriz ere hidraulikarekin espekulazio itzela egondalako, Orduan, merkatu elektrikoa guztiz berregin behar dela, nik uste dut nahiko agerian dago. Eta hortik bestalde, prezioak oso altuak dianean, bereziki egoera zaurgarrian daudeneko familientzat besa planteatu behar da, Gizartearen parte garrantzitsu batek ez dauka arazorik prezio horiek ordaintzeko, eta hori prezioa bada, baita ere ala nohartarazten gara gure energiak zenolako kostua daukan, eta saiatzen gara kontsumo energetikoa murrizten, baina egoera zaurgarriak daudenak ez daukate olako aukerarik, eta beraz horietarako bai, bez nahiko zabal bat ezarri behar da, eta gainera erantzun askarreko sistemak izan behar dira. Gero bestaletik bukatze aldera, panorama guzti honetan eta neurriak hartze bidean autoelektrikoaz ere asko hitz egiten ari da, benetako alternatiba ere bada hori, eta zein modutan aplika daiteke zeren horreztabaida handia dago baita ere nola atera ohiko autoak udalerri edo hirietatik. Bueno, autoelektrikoa une honetan, ibilgailuetan, bereziki pertsonetan, baina baita ere merkantzietarako distantzia laburretan, azken milakoa aipatzen dena, eta aukera bakarra gaur egun elektrikoa da, hidrogenoa asko aipatzen da, baina hidrogenoak oso eraginkortasun txikia dauka, energia asko sautzen da, eta beraz ez doka zaintzurik. Eta orain, zalantza da, zelan lortu aldaketa hau, eta bereziki zelan lortu jendeak ulertzea, kotze pribatu bat eukitzea ez dela inongo eskubide bat, nolabaiteko privilegio bat dela, eta hortik beraz eredu aldaketa bat planteatu behar dugu, hau da, bakoitzak bere kotze propioa ez dauka zertan euki beharrik, nik nire kotze daukat, eta denboraren baia gehiengoa, ez dakite, uneko 80 geldirik dago, ez dauka zentzurik olako modelo batera, olako eredu batera, lotzea eta nolabait eustea, ibilgailu partekatuetara joan behar gara, baina haratago hirigunetan aipatzen dugunean, bereziki motorizatuta ez dagoeneko ibilgailuak edo garraioa erabili, hau da, oinez, bizikletaz, olako sistemak erabili, Hori izango da benetan
nolaiteko iraultza bat suposatuko duna. Zelan egin hori, ia da, helburu argi daukagula, abia puntua baita ere, eta tartean zer egin ez da bat ere erraza, ez? Baina nik uste dut, gero eta oztopo gehiago sartzen ditugunean, hirietan, kortze pribatuarekin sartzeko eta mugitzeko, orduan jendeak gero eta gutxiago erabiliko ditula. Iraultza energiko baterako gako asko, hemen txautziko dugu elkarrezketa, mila esker gura etortzearen. Eskerrik asko zuei baita ere.